Kaixo, Rosa. Kaixo, zaldeon. Zer moduz? Ondo. Ondo. Telefonoz berretan egon gara egun hauetan elkarrizketa ulotzeko, eta oso argi zenekan zeri buruz nahi zendun berbain osasunan inguruan. Gai potolo bat da, baina zuk zela definitzen duzu, zer da? Bai, oso gai potolo bat ez, azken aldi honetan asko entzuten duguna. Niretako osasuna bizitza da, ez? Eta alde guztietan dau, da, ez? Osagai bat, ez? Ikutzen dauena, ez? Arlo guztiak. Orduan, bueno, niretako oso garbisa. Zuke kirolakin be lotura estua dakazu eta osasunak be bai, hori zela irakurtzen duzu? Modu ezberdinetan, ezta? Gaztetatik izan naiz kirolaria uste dut, ez? Oin ja gehiago kirolaria baino, ez? Jarduera fisikoa egiten dut. Orduan, batetik bestera pasatzeko eta, ez? Nola bizitzen duzun gauza bat eta bestia, kirola izango nauke, izan laikela, ez? Ez hain osan zuntsua eta jarduera fisikoa bai. Orduan, modua die, nola egiten duzun gauza bat edo bestia, ez? Osasuntsu izateko. Danala osasunak baditu beste ertz mordo bat, ezta? Ez dakit zeintzuk dira? Gaia aukeratu nahuenean esaten nahuen, ez? Zenbat osasun mota, ez? Irudikatzen dut. Eta izan laike osasun pertsonala, ez? Norberakoena, izan laike, ez? Ingurukoen osasuna, eta gero izan laike gizartearen osasuna, ez? Bereizteko. Orduan, horrez gain, esango nauke gainera, ez? Beste osasun badauena, ez? Planetan. Eta dala naturan osasuna, mendien osasuna, erreken osasuna, itsasoarena, landarena, ez? Guzti horrena. Eta esango nauke gainera, hoien osasuna berezkoa dala. Eta guria, ez? Guria gizakiona baldintzatuta dagoela. Eta gizakiok, ez? Aukeratzen dugu osasuna izan edo ez izan. Orduan, aukera hortan, ez? Min asko egiten dugu munduan. Erronka potolo mordo bat ditugu, klima larrialdia da euretako bat, baina beste hainbeste dago. Horretan danetan osasuna presente dago? Noski, nola ez, ez? Nola ez da egongo osasuna, ez? Kliman, gure eragina dauka, segun nola jokatzen dugun, gure ohituratan, ez? Modu baten edo besten, gure ekin txiki horietan eragina daukie guztiak, ez? Erreka garbi mantentzia, zelaiak garbi mantentzia, nola mugitzen garen, ez? Nola joan etorri horrek, egunerokotasunekoak, ez? Lanera, eskolara, guzti horrek eragina daukie, noski, ez? Basura nola kudeatzen ditugun, dana dauka eragina, ez? Eta konturatzen gara? Ez dakit, nik neu bai. Eta uste dut gero eta kontzientzia gehiago dauela, ni gogoratzen naiz, ez, gazte denboran baserrikoa naiz, eta baserrixan, nire, ez, Aitza Jauna eta Mandria, eta euren ohitura zian, ez, dana, edo, ikusten zan gehiago basura botatzen zala errekara, ez. Nik uste kontzientzia badagoela, baina asko gare, ez, eta moduz berdinetan jokatzen dugu. Eta gare oso konsumistak. Orduan, nik ulertzen dut konsumo horreitan, ez, aldatzen die gure portaerak eta bihurtzen gare kontaminantiak, ez da. Orduan, norbanakuok egiten dugun horrek badaka eragina, bai gure osasuna, bai planetan osasunian. Noski, zure ohitura dira, ez. Eta esango nauke, nahi nagoen entrevista hoitzia bidegurutze baten, ez da. Zergatik bidegurutze bat? Niretako osasuna da zure hautua, ez? Erabakitzea norut jotzen duzun momentu bakoitzean, ez? Demagun, aukeratzen duzula elikadura, ez? Nola jaten duzun, ze nolako janariek erosten dituzun. Guzti horrekin dauen lotuta, ez? Zure erabakia zentzu dian, ez? Hori da bidegurutze bat. Beste bidegurutze bat izan laike jarduera fisikoana, ez? Kirola, jarduera fisikoa nola egiten duten, nola nahi duten, nola, ez? Derrigortzen nahi zen itera, ze askotan be, pentetan dugu, ez? Zorrotzak izan bergalera gauzak egiten, baina, bueno, be izan gaikeu, ez? Alferrak batzutan, ez? Orduan, ez da beti izan naiz zorrotza izaten, jaten, ariketa egiten. Bueno, malgutasuna eduki. Beste bidegurutze bat izan zaikela, ez? Deskantzuana, ez? Niretako gaur egun garrantzia handia edo azpimarratu nahiko naukena, ez? Batez be gure gaztiena. Eta guria ere, ez du deskantzetan. Beti gauz konektauta, zehozeri. Beti gauz, ez?
Jaiki eta WhatsApp mezuak, edo korreo elektronikoa, edo besti, azkenengo notizia zein dan, ez? Ez dauko atsedenik, ez atsedenik loiteko, ez geldiuneak. Eta hori hirugarren bideo gurutzea. Eta azkena izango zen, ez, ongizate emozionala, ez? Nola gure buruarekin ondo gauden, eta nola ez gauden gure ingurukoekin, eta ez gizartean. Orduan, ze zaila da niretzat, ez? Gainera, izatea koherente gure buruarekin, ez? Ze batzutan naiz txuri eta beste batzutan naiz beltz, ez? Aurreko astean irakurtzen daben esaldi bat oso ez, esanguratsua honi buruz esate zauena, ez? Sekula ez dut jarriko eskua zutan. Ez? Ze gaur bai dana, bixas izan laikena ez, ez? Eta horrela da, horrela uste dodala, ez? Orduan, bueno, gaur ba naiz ez, eta nik uste bizitzan izan naiz beti oso aktibo, ez? Oso egin, lagundu. Eta uste dut, edadiekin kontura hau naizela, ez? Askotan be, hori, esan dutena, relax, ez? Guazenekoak esaten da biena askotan, ez? Relax. Izan zaike rosa bat, ez? Oso aktibo, eta 5. martxan doiena beti, baina izan zaike rosa bat, ez? Bueno, lasaia edo, ez? Dakina geratzen. Eta hori nabire oin, ez? Edadiekin ikasten. Eta, bueno, hori niretzat bada osasuna, ez? Jakitea norberan burua zelakoa dan, eta onartzia zure ez, alde ilunak eta zure alde argiak. Bidegurutzeak aipatu dituzu ez, erabakiak hartzeko bide desberdin horiek guk zubietara ingo dugu salto bidegurutzietatik. Etorkizun bizigarri hau bat, inklusibo hau bat, osasungarri hau bat lortzeko, zuk zelako zubixak eraikiko zenituzke, edo zein mutur lotu beharko zirala uste duzu? Neube hori oso garbi daukat, ez da? Zubixa da pertsonan arteko zubi bat. Pertsonan arteko eta harremanen arteko zubi bat, ez? Zubi bat, nun lotzen garena, oin ez, zenbat burua uste azkenengo aldio honetan, ez? Bai osasunagatik, bai gerratangatik, ez? Eta danak die konfliktuak. Munduan milaka konflikto daude, ez da? Eta konflikto horreitan nik uste ez gare konturatzen konflikto horrek sakabanatu iten gai dela. Eta hori izan beharrean, konflikto horrek ez batu egin bigra bitxuen. Eukidaik egu iritsi ezberdin bat, baina nun baiten, ez, bat ingo dugu, orduan, ez du bilatzen bat hori. Eta ez, nik esango nauke, zubi hori bilatu behar dagoela bat hori, ez. Eta hori da pertsonen arteko besarka emuten dagoen zubi bat, ez. Eskerrik asko, Rosa, hain denbora gutxixan osasunan inguruko horrenbeste ertz lantzia gaitxik, eta mezu horrekin geratuko gara. Bueno, ni nahiko nauke, zuei be eskarrak emutia, pentsabaz ni zeo zer esateko naukala, ez? Baina baitxa inguruai, ez? Emutia eskerrak, zen ikustot hemen gauz naturai esker, eta danok euki eskero, ez? Puntotxo hori, errespeto hori naturai, ez? Eta niretzat natura opari bada. Eta nire bizian oso presente eukidoten zerbait, orduan, lehenengokoari emuten dutzetena da eskerrak beraiei, ez? Berari, orduan, zuei eta naturari. Oso ondo, eskerrik asko.